La historia de la mar es una historia de trabajo. Itsasoaren historia lan handien historia da. Alegin handiena, sakrifizio ikaragarriena elementuen kontrako borrokan. Taldeko balentrien historia da, egite heroikoena. Baina batez ere itsasoan gertatu diren tragediek markatutako historia da. Alde horretatik, Espainiako itsas historian gertatutako tragediarik handiena, 20. mendean naturako elementuek eragindako tragediarik handiena, Euskal Arrantzaleen flota batek 1912ko abuztuaren erdialdera jasandakoa da. Gertakari hura komunikabide guztietan azaldu zen. Europako begi guztiak arantz itzuli ziren eta bertako navigazioaren historian aldaketa handiak eragin zituen. Hala ere, gaur egun ia ahaztua dugu eta ez du ia inork ezagutzen. Go now! Go now! Go now! Go now! León, firme! ¡Y firme! Agostun amarrien, irulagun txinintzek gero, Golditzarra gaitxik urten zagoen itxosora Bermioko flotik. Esan ziren, gitxi gora bera, 36 txalupe eta 4 vapor. Txalupek, da ibiltze ziren beligaz, bela biokitzen dabien, aurrin trinketa datzi nagozize, da vaporak, vaporagaz. Txalupe urtetezen dabien goizaldien, aprobetxata terrala aizerrikue egotik emotezen dauen aizie, horrekaz txalupek izetezen dauen belak eta poparien urtetezen dauen izebeti nortin barruri, matxitxakotik norterantze zuteko. Horregunien, betikulez urten zauen poparien, itxeko bihar, otamarretik, 50 milera matxitxakotik. Navegazioa esaten zen, simplie, ze ez da bieruten esan instrumento bakarra navegazioko eruten esan da bina, esaten esan da kompaz txikitzu bet, portateia ulan kajatzu baten imintze, eta navegazio no zinute basikuek okitzen esan da bi patroiek. Normalien erlojuaz da kompazagaz. Kompaza errumbue kanporantz eruten esan da bina, gero herrirentzitzeko kontrara, kanporantzin bada hue 5 ordu, barrorantz beste 5 ordu, da Bermio espada joko da Lekeitxo, edo Bilbo, edo zeo zerrezegune, da gero baiak kostarrez, hori izaten zen navegazio sistemi hori. Tontu bizkazga, ez dakik errojuntza konpazitza dugu. Konpazadako, dakik zerran bat jumbi, ara ero, horra ero beste. Konpaza, derrojun bintzino, aurrie, handako zu. Manso ez, ez torbiden otorri. Bueno, txalupi da Bermion eta Euskal Herriko kostan mendi nazikeran esan dan embarkazio handizena ondana. Esan da alturako ontzize. Esatik ziren ontzi batzuk, batez galeran ontzinak, 15 da erditzik 16 metroren giru luzerie, irute askotik izen 4 metrora zabalerie, eta 28 toneladako embarkazioak esan ditxalupeko. La composición de las chalupas boniteras era Atunontziak berdinak ziren beti. Bakoitzean 8 pertsonak egiten zuten lan, patroiak eta beste 7 arrantzalek. Familiako lana izan da, normala zen ontzi bakoitzean hainbat anaia joatea, edo aita semeak, koñatuak, lehengusuak. Zenide asko izaten ziren ontzian. 18 urteko gazteen taldea handia izaten zen, arrantzan lanean hasitako txo gazteen taldea. Kaxako umeena izaten zen beste talde berezi bat. Gurasoek bertan bera utzita, Bermeoko familiek semetzat hartzen zituzten arrantzan lana eman eta haien soldata izateko. Adiskidetasun harremanak ere ohikoak ziren. Normala zen, adibidez, 2 lagunek ontzi bat erosi eta arrantzako etekinak erdibanatzea.
Adibidez, Nuestra Señora de Lourdesen, horin zabien lagun binartien, kuadrileko lagun bik hartun zabien arabakize ontsi betitzeko, tordun bat esan da patroie, Celestino Mirandona, eta beran lagune, Elgezabal, esan da sosigue. Bai, bizetatik aparte gero, patroieko gintzau beranan eiziebe, barruen. Orduen, hori ikusten da zelan, familizero ingirukuek sortu esan dabila ontsi bakotza.